Kaixo lazen! Kaixo, Geni, zemuz? Ondo dazu? Oso ondo primeran, oso pozik zuen zagutzea. Eskerrik asko etortzea gati benetan. Ni oso pozik nago, zu ikustea, osea, que lasai egon. Landerako bai, donostikoa, Bai, Donostiarra. 23 urte pasan dituen Donostin, baina orain dela 13 nintzen Astigarraga bizitzera. Eta txirrindularitzan ibilitakoa, Bai, txikitatik. Nola ezer zinen mundu honetan. Begira, ni Donostiarra naiz, EASoko enparantzakoa naiz, eta hor nire lagunekin txikitan jolasten genuen txirrindulari izatea, ez? Eta horre hasi ginen lasterketak egiten lagunekin, eta badakizu. Gero nahi duzu gehiago, eta gero apuntutu nintzen Auzoko taldean, Donosti Berrin, gero pasa nintzen beste Donostiko talde batera, Hartzakortxeokera, eta pizkanaka urteak pasa, eta azkenean ikusi. Ametsa errealitatea bihurtu zen, eta Euskaltelen egon nintzen 2 urte. Euskaltelen 2 urte, bakarrik Euskaltelen edo talde behiotan. Ez, bakarrik, profesionaletan bakarrik Euskaltelen. Eta nola izan ziren 2 urte haiek? Gogorrak, politak, ezberdinak, baina azkenean espezialak. Eta ni oroitzapen onak ditut urte hauetako historioak eta beste jende ezagutu nuelako. Espainiako bueltan egon zinen, Ez, nik egon nintzen Italiako giroan. Italiako giroan. Eta nola bezitu txirrindulari batek Italiako giroa? Begira, hemen Euskal Herrian nik uste daukagula afizio bat oso ona. Italiakoa ere oso ona da. Bai, asko bultatzen ziguten eta esperientzia ikaragarria izan zen. Bai, albaret, bultatuko naiz, baina beste nivel batean. Baina bultatuko naiz seguru, porque oroitzapen oso nahi ditut. Nola da horreko mito bat egitea, zu ezagutzen ez duzun toki batean? Ez duzu pentsatzen. Pentsatu, zu tropel batean zaude, eta motorrekin zoaz errepideetan. Orduan, beraiek jartzen dute ibilbidea, eta zu bakarrik egin behar duzu, segi tropela edo motorrak. Orduan, ez dakizu behar jakin errepide guztiak, ezinezkoa izango zen. Orain bai, orain ezagutzen ditut ja denak, pasa genituen lekutatikan, baina ez, esterketan zaudenean ezin dezu dena ezagutu. Horregatik daude motorrak eta lana oso ona egiten dute, gure segurtasunarentzako, eta hori, ez dezu jakin behar dena. Bestela, pentsatu, 21 egun dira, Eta gero egiten batzu turra, ere turreko errepideak ezagutu. Eta ez daude egunak dena jakiteko, ikasteko eta gero karrera egiteko. Askotan menditik ere pasa behar ezagutu, eta horrek ere diferentzia puntu bat maukatuko duzue horreko giroan zehar, Bai, hor daude Alpeak eta Dolomitak. Eta gu hemen ditugun portuak baino luzeagoak dira eta gogorragoak dira. Baino azkenean gu hemen bizikea eta honekin moldatu behar dugu. Eta geroan zaudenean, nik ez, porque nire maila esen oso ona. Baino ikusi Abrano Olano adibidez, edo Unai Osa, hauek Italiako giroan podiuna egindakoak dira. Eta hauek hemen ere entrenatzen zuten. Así azkenean, ezberdina da, baina ez duzu behar ara jutea maila hona izateko. Pentsa, egiten dezunean ere beste lesterketak ere entrenamendu modua dira. Gero, giroa edo turra edo Espainiako itzulia egiteko. Zer da bizikleta bat zuretzat pertsonal? Nire esku bat bezala, edo nire hanka bat bezala, edo nire belarri bat bezala. Beharrezkoak. Pentsa, hasi nintzen 11 urtekin, orain 37 urte ditut, eta orain
bizikleta gutxi erabiltzen dut ibiltzeko, baino nire lana da. Nik nago industrian, eta ni orain saldu behar ditut bizikletak edo gurpilak edo arropa txirrindularentzako. Ordu niretzako txirrindulari esatea edo bizikleta da dena, beharrezkoa. Betirako izango da seguru. Txirrindularitza kirola da, baina esan dezakegu kulturaren parte dela. Hemen ez, hemen bai. Markatu hemen bai, Euskal Herrian hori afizio handia dago. Eta denon dakigu zeo zer txirrindulari buruz. Edo daukazu lagun bat txirrindularia dela, edo ikusi duzu Donostiko klasika edo Euskal Herriko itzulia zure etxetikan pasa, eta bai, guretzako da pizkat kultura bezala, ez? Ez da herri kirol bat, baina bai, Euskal Herrian, bai, uste nik txirrindularitza zeo zer ere kulturala pizkat badela. Zer eman dizu txirrindularitzak? Gauza asko. Lehenengo gauza lagunak. Lagunak? Bai. Ni beko mailetan nengoenean, infantiletan, kaetetan, juveniletan, haiek dira orain nire kuadrilla. 20 urte baino gehiago daramagu elkar, eta dira ia nahiak bezala. Osea, hori garrantzitsuena. Eta gero nire izaera ere, suposatzen dut, aldatuko zidala. Nik etxean izan ditut aita eta ama lan asko egindakoak, taberna batean, hor Donostin ere, Easoen Parantzan, eta hau ikusita etxean eta txirrindularitza, uste izaera oso markatuta eman didatela. Dena, agian gehiagie, baina dena oso medituta daramat beti, esan dizu leheno, sin esfuerzo nahi mejora. Eta nik ez dakit beste gauza. Osea, beti aldezun oberena egin, dena oso markatuta izatea, agian gehiagi batzutan. Zer irutzen duzuzuk txirrindularitza telebistan emititzeako gauza hori? Nire uste ondo dagoela. Denok ezin dute lasterketak ikustera jutea, guk hemen sorte handia dakagu. Porque, adibidez, abuztuan, juten basea Bulebarrera, ikusi ezakezu klasika, baina agian beste hiri batzutan bizitzen basea, ez dezu ikusiko txirrindulariak inoiz. Orduan ondo, gure kirola ezagutzeko bide ona da. Eta ere jendea ulertzeko, porque nire lagun asko, nire emaztea ere, esaten zidan, Lander, baina euskal da pizkat aspergarria. Eta nik ez, baina ez esaten dezu. Baina ikusi, hau joten da rueda eta hau ez dakizer eta bakizeta. Lander, baina nik hori ez dut ikusten. Orduan, telebistarekin, badaukazu ikastea. Bestela hori, jendea pentsatzen du hau dela, siesta botatzeko, eta zuk eta nik badakigu hori horrela ez dela. Aizoko txirrindularitza sustatu behar da, noski baina, ono lanak, mila esko, etutea bat ezbetena. Zuri. Bilaleko diego musu handi bai guba ikuslei. Claro. Bema jende. Musu handi bat, erarte, agur.